Kasut eta Arte Drama konpainiek Nor naizen baneki antzezlana estreinatuko dute ostiral arrats honetan Luson. Ardatz nagusia Euskal Herriaren historia zapaldua eta ukatua. Arratsaldeon ikusentzuleo, Kasut konpainiaren azken antzezlanaz gain, Xixarien ekoizpena helburu duen bihar proiektua ezagutuko dugu, eta nola ez, ostirala izan da ere asteburuari begira jarriko gara eta hainbat plan proposatuko dizkizuegu. Ongi etorri Iparraldearen orenera! Nor naizen baneki antzezlan berria, Kasut eta Arte Drama konpainien eskutik, ari nagusia Euskal Herriaren historia zapaldua eta ukatua, antzerkiaren bidez, ikusleak barne indusketa egitea parada eskaintzen dute, aipagaien artean irulegiko eskuaren aurkikuntza. Bizkia aberatsaula 2000 urteren historioaren segitzeko manera bada, eta hortan bi familia segitzen dira, bata bertakoa dena eta bestea kanpotik heldu dena, eta tarteka sartzen da gaur egungo indusketa mementuak sartzen dira, eta hor dion izan da eskolegiko historiaren segitzeko manera obra honekin. Kantaria izateaz gain, aurten boratik antzerkian, ari da ere Alin, herrietan, eskolan Antxon Lukurekin eta orain bigarren aldiko Kasut konpainiarekin. Kantuak ere leku biziki handia duen historiari buruzko obra hontan. Bada sakontzeko eta ere ikusteko arkeologo horiek zelan harri-garria eta beharrezkoa egiten daukuten ulertzeko ere gu ere nundik heldu giren eta norat gazan. Eta nago arkeologo batzuekin ere egon ginen arantzadikoekin ere hizketan eta horiekin zonbait egun pasaturik, eta kulturalki edo laurentxan edo arkeologoak dituzten kezkak ere egia frango berdintsuak direla eta berze batzuen meneko dira horiek berze bezala. Nor naizen baneki antzezlana idazteko 2 buru eta 4 esku Simon Fuchs antzerkiegilea eta Argaizkano idazlea. Pizten duena da bereziki metamorfosiaren lilura hori, ez? Ez baita batere berdina zuk buruan duzuna, naiz eta irudikatu aktore batzuek hasieratik eta aurpegi batzuek gero hartzen duen mugimendu horrek ematen dion kutsua erabat bestelakoa da. Halabeharrez aldatu egiten dira gauza asko, aktore bakoitzak bere egiten du, eta gorputzera ekarria den zerbait da antzerkia, eta hori du liburuekiko oso ezberdin, ez? Gorpuztuta ikustea, arnaztuta ikustea, guzti hori oso estimulantea da niretzat. Beti saiatzen gira bat Euskal Herri guztitik ekartzea jendea gure obretan, Euskal Herriari mintzo baikira denetatik, eta ahozkeran ere, entzuten duzu nire iparraldekoa dena, baina badira hainbat ahozkera ezberdin gure antzezlanetan, eta hori beti zaindu dugu, irudimenean ere baita, eta badira 3 belaunaldi gure antzezlanetan. Ramon Agirre eskarmentu handiko aktorearen ondoan aldiuntan ere, antzezle gazteak gazteagoak. Estrenaldia egin eta hemen Luson, orain Euskal Herrian barna ibiliko dira, ondoko egunetan, Donostian, Azpeitian edo Bilbon eman dezagun. Eta diotenez, hori guzia ez dute Euskara hutsean egiten, Euskara bete-betean baizik. Irina Arra edo Tenebrio Molitor, Ander Zubeldia eta Adrien Balerdi intsektu espezie horretaz inguratuta bizi dira azken urte honetan. Abiatu duten bihar proiektuak zizari espezie honen hazkuntza du helburu. Biologoaren erranetan proiektu berritzaile honek gaur egungo eta tokikoak diren erronkei erantzun diezaieke. Fermuki uste dute Irinarren hazkuntza etorkizunerako aterabide bat izan daitekeela. Proteina bat ekoizten lortzen dutelako espazio txikian eta baliabide gutxirekin, eta batez ere ingurumena gutxi kaltetuz. Ugalketa ugarien bidez lortu dute kopurua emendatzen. Nahi dituzten nahiko Irinarra izan, instalazio hobeak izango dituztenerako. Parce qu'on veut assurer une population pour plus tard.
Gaur egungo irinarrak etxeko animaliak elikatzeko erabiltzen dira gehien bat. Irinarrak transformatu eta kroketak edo pateak egin daitezke animalientzat. Etorkizun batean hori egin nahi dute ere eta baita irinarra osoak eskaini txori edo sugandilentzat. Les vers entiers pour les oiseaux, les lézards, etc. Baina aratago ere etorkizun batean irinarrak gizakien elikadurarako zuzendu nahiko lituzkete. Gaur egungo herrialde askotan egiten den bezala. Non, on n'est pas du tout habitué. Ça se fait plus en Amérique Zoritxarrez hemengo latine, gizartea ez da en Afrique ohituratua. ou en Asie, Amerika qui, Latina, le Afrika edo consomment Asian de manière, egunero kontsumitzen den normale, zerbait dela dio Adrien Balerdik. Nous, c'est quelque chose qu'on a complètement laissé de côté. Haien ustez gizakiek ere kontsumitzen ahalko lukete, gutxi balio duelako eta azkurri balio handia duelako. Muga bakarra, muga kulturala dela dio biologoak. C'est intéressant. Et en fait, la seule barrière qui nous empêche de se nourrir d'insectes aujourd'hui, c'est la barrière culturelle. Bihar proiektua garatu ahal izateko diru bilketa bat antolatu dute eta 19.000 euro lortu dituzte diru horrekin, tresnak erosi eta proiektua profesionalizatuko dute. Etorkizunean nahiko lukete Ipar Euskal Herriko errealitateari egokitu eta zirkuito bat sortu tokiko laborari eta zergatik ez biztanleekin. Arratsaldeon berriro ere ikusentzuleok, asteburuko hitzorduak proposatzeko tenorea eta abia taldearen kontzertua lehen proposamen gisa. Gaur izango dira arratsaldeko edo gaueko 8etan atarratzen, badakizu euren boze ederrekin eta arizko tresnekin Amaia Iriart, Elena Ira eta Maia Iribarne animalia diskarekin izango dira Aizebegi festivalaren kari. Gogoratuko dugu orain bigarren lanarekin ere ari direla, omen izeneko lana beraiekin batera ari da Maiana Ager, larun batean Goiko etxean izan ziren, Aizebegiren astapenean ere jo zuten hemen Baionan, eta justu datorren astean elkarrizketa erreportaia eskainiko dizuegu gure saioan Iparraldean Orenean, gure lankidea Aitor eurekin izan baita, eta esan bezala datorren astean ezagutuko ditugu berriro ere gertutik abia taldeko kideak. Beraz kontzertua gaur arratsaldeko 8etan atarratzeko Elizan Aizebegi festivalaren kari. Eta Xiberutik Lapurdira kasu hontan antzokira, ezta? Alaxe da, Luuson ikusi duzue Axut eta Arte Drama konpainiek Nor naizen baneki antzeslana prestatu dutela eta estrenaldia, erakutsi dugun bezala, arratsuntan 8etan Arrisuri gelan. Hori antzerkia, baina filma bat ere badugu zuentzat, Karmele, Asier Altunaren film berri-berria, labetik atera berria, Endaian erakutsiko dute arratsuntan, 1927an, gerlarengatik etxetik kanporatuak izan eta Karmele eta bere familiak ies egin zuten, Ipar Euskal Herrirat lehenik eta Frantziarat gero, Pariserat, iesaldian Karmelek erbesteko Euskal Enbaxada Kulturalaren proposamena izan zuen, dantza eta musika ikusgarrien bidez gerlaren kontra borrokatzeko, benen txominen ezagutza egitean, bere borrokak forma sekretuagoa hartuko du, eta gaur haratxean 8:30 Endaian, Lebarriete Zineman, Asier Altuna egilea bera ere, bertan izanen da, parada izanen da, arekin mintzatzeko, beraz, filma berria ezagutzeko alde batetik, eta egilearekin mintzatzeko ere, 8:30 arratsuntan Endaian. Primeran, zineman jarraituko dugu, kasu hontan, Asisko Urmenetarekin, ez da? Hala da nera, eta gainera, Endaiatik oso gertu, Karmele ikusteko paradaztu zuenak, ni sorgina banaiz, Asiskoren dokumentala ikusteko aukera izango baituzue Urruñan, Itsasmendi Zineman, gogoratu behar da, Asiskok jada komikia egin zuela, sorgina izari buruz, Euskal Herrian sorgina izari buruz, batez ere Lapurdi eta Nafarroa probintzietan, edo eskualdaietan, mugatik oso gertu eman zen fenomeno hori kontatzeko, Sugarren Mende izeneko komikia, eta orain, pauso bat aratago eman, eta hainbat aditu elkarrizketatu, eta dokumentala osatu dut Euskal Herri guztian aztertzen ari da, edo erakusten ari da, egin duen azterketa edo lan hau. Bere hipotesi nagusia da, orain arte kontatu zaigun sorgina eiza horren atzean, eta sortu den klitxe horren atzean badagoela beste helburu politikoago bat, eta berak ikuspegi horretatik hartzen du lana, eta beraz, orain arte ezagutu dugun sorgina eiza hori, beste perspektiba batetik ezagutzeko aukera bikaina izango dugu gaur arratsaldean, bertan egongo da, kasu honetan ere, Endaian bezala Urruñan,
zuzendaria, Asisko Urmen eta beraz berarekin hitz egiteko aukera ere bai gaur Urruñan ikusteko aukera ez duzuenok, datozen egunetan ere izango da aukera bai Euskal Herrian zehar, baina baita Ipar Euskal Herrian ere berau ikusteko, adibidez, azaroaren 22an Azparren egongo da, 23an Maulen eta 25an Senperen, besteak beste, eta esan bezala ezker esku bidabil eta aukera izango dugu gaur Urruñan bezala baita beste emaixokotan ere dokumental hau ikusteko Nerea. Mila esker, eta azken proposamena, kasu hontan Urepelera joateko proposamena, bertan hainbat kontzertu izango direlako. Bai, izugarria da, ez? 300 biztanlera iriste ezten herri honetan, izugarrizko gaualdi antolatu dute bihar, arratsaldeko 7etan hasita, 15 eurotan, besteak beste, ia azken aukeretako bat talde hau ikusteko, Bizkaiti datorren Gatibu hain zuzen ere, azken gira horretan bai daude, ibilbide luze baten ostean, Alexi Arduri buru duen taldeak, esan bezala azken bira hori eskaintzen ari da, eta esan bezala gaur Urepelen ikusteko parada izango dugu, eta hauekin batera beste hainbat talde, beste Trikizio, eta 80. hamarkadan izugarrizko arrakasta izan zuen Linton Town taldea. Eta proposamenak bihar bertara joateko, ni neu ere, Nerea, animatuko naiz segurazki. Bertan izango gaituzu beraz, Urepelen eta gaurkoan Gatiburekin amaituko dugu. Igande goizean itzuliko gara astekariarekin, izan ongi?